Eta Ander Elosegi piraguistak prest daude Beijinera joateko. Gaur bat, Bask timek elkartu ditu prentsa aurrean, Lasarte Horiarra eta Irundarra, eslaloma egiten dute bilekalabilek, Euskal Kirolariak puntan dabiltzan modalitatea. Maialen Txorrauti oso gitxi falta izan zitzaion Atenaseko pasea lortzeko, baina oraingoan Olinpiar joko batzuetan lehen aldiz parte hartzeko ordua heldu zaio, une egokienean gainera. Espainiako txapelduna izan da 7 aldiz azken urteetan. Iaz, estatuko piraguista onenaren saria jaso zuen, eta Iguazuko munduko txapelketan Beijinerako txartela erdietsi zuen. Kenean orain ondo aurkitzen naiz, eta uretan seguru sentitzen naiz, urte asko ez nintzala seguru sentitzen uretan, eta bueno, horrek sasoi puntu berezi bat ematen dit, baino batez ere hemendikan. Ander Elosegirentzat ere bataio olimpikoa izango da Beijingoa. Irundarrak bilakaera aparta izan du azken 2 urteetan eta olimpiadetako plazak kendu die aurretiaz favorituak ziren beste kirolariei. Emaitzek konfiantza eman diote, dena den Beijingo kanal artifizialari aurre egin behar izango dio, munduko gogorrena eta latzena behar bada. Domina ateratzea zaila da, baina jakinda erreka nolakoa den eta sorpresak egon daitezkela, nahiz eta zaila izan posiblea dela ere badakigu. Lan tresnak prest dituzte eta ilusioa ez zaie falta hitzordu handirako. Eta Olimpiar